Derio, zoriaren abia. Herriak izaki bizien antzeko dira. Modu txatxarrean jaioten dira, ia zelan sortu diran behestakigula, eta berez hasten dira. Baina zer galdu ete dabe bidean, eta zer irabazi? Ba ete da gogoramenean baino ez daukagun bazter gozorik. Herriak gure bihotza baino bizkorrago aldatzen dira. Derio aldaketaren mugan dago, baserri izatetik urirako bidean. Egoak astindu dau Derio erdal indarrez, iparrak arrotu dau handitu beharrez. Baina ametzak ez dauka mugarik, geroak ez dauka katerik. Gogoak bereak ditu egoak gure txorierrin. Gaurko ibilbidean, Derioko lurretan eraginik handiena izan daben guneak ezagutuko doguz. Herriaren erdikaldean daukagun kulturbirikan hasi, Ganbe inguruko arestia zeharkatu eta San Isidro leizearen ondotik San Kristobalerantz joko dugu. Arteaga auzoa igaro, Zamudioko mugara aurreratu eta parke teknologikotik barriro abiapuntura heltzeko. Herriaren erdigunean gagoz, hementxe daukagu kulturbirika, 2011ko martian inauguratutako eraikin modernoa, aurrean Uribe Parke zabala dauala. Bata, herriko kulturrekintza ugarien birika eta auspo, eta bestea, herritarren atsedenerako eta lasaitasunerako gunea. Urigunea, zati bi eginda dago agiri-agirian. Behekaldea, San Miguel ingurua da. Lekukoek dana berde, dana landa eta solo ezagutu eieben. Hori ederto ikusten da, 1956an hegazkinez ateratako argazki honetan. Baina, 1960ko hamarkadako industriagintzaren mamu erraldoiak bete-betean iruntzi eban Derio. Denporearen firu finak baino ez dauz lotzen beinolako landazolota lantzarrak eta gaurko biltegi eta lantegitzarrak. Herriaren behekalde hau, bapatean aldatu zan goitik behera, txepetxa arrano bihurtzeraino. Ja fabrikeretara eta jentea zizanean beharrean eta kanpotik etorzan jente asko. San Miguel ingeru edo orduen hasi zien amengo etxeak eta aiten, eta gero golarra betorzan eta itzela zizan. Handik gerora, aldikada batez, aireportua zala eta ez zala, ez zeben eraikuntza eta etxe barri askorik egin. Horregaitik, goikaldea, oraintzuago, 20 urterik ona egindakoa da. Zabalkunde handiena, Txosna baserriaren aurrekaldean hasi zan, eta gero goi alderantza eta loiurantza zabaldu zan. Ikusten danlez, inguru honetako biziguneak, gaur eguneko joerei jarraituta, askoz be zainduago dagoz, kale zabalak, plazak, berdeguneak. Derioko erdigunea ezagutu ondoren, ibilian jarriko gara eta Uribe Parkea deritxon kaletik Mungialde etorbidera joko dugu. Ezkerretara begiratuaz batera, aitearen egin beharra daukagu. Deriok hortxe daukata biztanlerik gehien, danak hilda egonarren. Hauxe da Bilboko kanposantua, Bilbotar askoren hilobi. 1902ko apirilaren 27an inaugurau zan. Derioko kanposantua esaten baiako be, eremurik handiena Zamudioko lurretan dago. Herriak lotura handia dauka kanposantuagaz, eta horrek derioztarren bizimoduan eragin nabarmena izan dau luzaroan. Ilarriok eta egiteko arginak behar ziran eta ez gitxi be,
Orduko deporan hori iten, eta nire haitit eta ibilzien, aunque arginek izenez, iriekaz, burdiekaz, harrik ekarten, eta deus egiten. Lekukoen esanetan, dozena bat harri lantegitik gora eiego zan hemen. Eriok itzala egiten dau derion, eta goazen aurrera kantari. Larala lere lerio, zamudio eta derio, ez toztek itzalik egingo erio. Bidean gora, arean aurrerago, Ganbeko arestia daukagu. Beinolako lanbide zaharren oihartzun eta gaur egungo bizikerearen arnasgune. Kukuak umerik egingo ete dau aurten arestitxu honetan. Inguru honek sekulako aldaketea izan dau. Orain, etxe eta urbanizazio barriak dira hemen jaun da jabe. Horra hor bertan bera, inguru honi izena emon deutzon baserria, Ganbe. Haren harri ondarra paino ez dira geratzen. Hementxe egin eben 2012 urtean Donestebe ermita barria eta txokoa. Baseliza zaharra, deriok loiuko barrutian eukan lur muturrean egoan. Gero, Bizkaiko Foru Aldundiak eta udalek lur mugak barriztau ebezanean, derio ermita barik lotu zan. Horregaitik, udalak beste hau egitea erabaki eban. Eleizkizunetarako urtean behin baino erabilten estanlez, beste ekintza batzuetarako barruan lekua dagoela eta urtean zehar txoko modura erabilten da. Gaurko egunez ohitureari jarraiturik, abuztuaren 3 jaieguna da. Baina lekukoek euren ume eta gazte denporako jaieguna beste indar eta postasun bategaz ospatzen ebela gogoratzen deuskue. Ongi txitsu hau dau, bai helen politiz esan joan lujurantza eta hanen, egun guztien iten genuen. Matrimonio barriek, umiakaz, eta are kolgetan, eta gizona joate ziren gizedu egiten, eta gero handrak egur direko. Eta izen zan urteak politik, oso politik, bai arepe joan izien. Hortxe aurretxuan, aldekonen, San Isidro eleizea daukagu. Eraikin barria da, 19 maiatzaren 15ean inaugurau zan. Ordura arte, San Cristobal zan herriko parrokia. Aldekone inguruan, Mungiarako errepidearen bazterrean, udaletxe zaharra egoan, ondoan tabernea eukala. Orduan mutikoek bidea futbol zelaitzat erabilten eben. Pelotara ibilte egitzezan bide erdien, kotxean bat edo kamian bat edo torte zanean, baztertu, pasetan zanean, atzera. Imine harri batzukan porteri muduen eta latidu. Hemendik aurrera, autobidearen azpitik igarota, San Cristobal ingururantz joko dugu. Bidean ikusiko duguz derioko azkenengo baserrietako batzuk, besteak beste, Landabarri, Uribarritxu, Bidebarri, Errekagane, Ibaiondo, Etxabarri, Zubiaurre eta Zubiaurretxu. Baserriotan, lantegietan beharrean hasi aurretik, lurreko lan neketzua zan bizimodua aterateko bide izerditzu bakarra. Baina gaur egun, Zubiaurretxu kasurako landetxe bihurtuta dago. Euskal Herrian turismoaren indarra gerota handiagoa da eta eskariari aurre egiteko aldea etxe asko beste ogibide batzuetara egokitu dira. Auzune honetan dagoz Eleizea eta Kanposantua. Baina beste garai baten hemen ladrilu fabrikea beba egoan. Nahiko famatu izan zan, ze egite zeuen ladrillo hori blokeak labantzako refraktarioa. Eta emetik urtetan zen material nahiko ona zen seguru, Japoitik ekarrineko masa batzuka, eta egiten zuen, gero berton tritura hau ladrilu sarrak eta lurre ere bai, eta nastau eta horrekaz ladrilukaz egiten zeuden labako ladriluek. Gaur egun, azken hamarkadetako inmigrazioaren eraginez, gizarte mailan izan duguzan aldaketen ondorioz, San Cristobalekoa
Eliza ortodoxoa da. Deriora doan bidetik, Arteaga ausorantz joko dugu. Untzaga errekatxoaren paretik errekalde baserrira helduko gara. Etxe hau ia osorik barriren barri egindakoa da. Udalak, gazte eta jarren bitartez, lehengo arginek, arotzek eta igeltzeruek behar egiten eben erara konpontutakoa. Hasieran, adinekoen egoitza jarri eben bertan. Gaur egun ostera, Bizkaiko Foru Aldundiko gizarte ekintza sailak dituan urritasun larriko aurretan erabeentzako zentrua da. Hementxe ondoan dagoz, udalak orain 5 urte martxan ipini ebazan hortu ekologikoak. Herritarren aldetik egoan eskariari erantzunez egin ziran, eta nahi dauanak errentan hartzeko modua dauka atxurren ekiteko. Ikusten duzu, 30 gora dagoz berton, gero beste txikitsu bat dago alboan, beste 10-12 hortu bigarren tandan egin ziren, ze eskaz geratut esan. Eta nahiko polito eta nahiko ondo, nahiko estimedu dau ganera, ze ikusten duzu parcela duztiet dauz bete-beterik, eta ontsa da, generoa martxan, da ikusten da oso polita. Txorierrin, aspalditik egiten da txakolina. Eta tradizioari eusteko asmotan, udalak hortu ekologikoen albobietan mahastiak jarrita daukaz, mahatzaren orpotik datorren mamagoxoak klink edateko. Orduan dau konbenio bat txakolineru bategaz egiteko lana berak egiten daudana, produzioa berak egiten dau, eta zati bet emoten dako udaletzeari, zeu zer herrintzako betor deiken barriro. Berak egiten du lan duztie, eta errebertiu egiten du herrien barriro, txakoli bezala, botilek. Haunen beste emoteituz gero udaletzeari. Errekearen norabideari jarraituta, Derioko paisaiaren ezaugarri nagusietako baten aurretik igaroko gara. Gaur egun, edifizio seminario deritxo, baina gehienok ondinobe Derioko seminarioa esaten dentzagu. Eraikin honen historia 1921an hasi izan. Bizkaiko Foru Aldundiak bertan zoroetxea egiteko lanen konkursoa atera ebanean. Gerra zibil zitalak eraginda baina, egitasmoa bertan bera geratu zen, hormigoizko 4 egitura erraldoi tente itxita. Gerora, 1950an, seminarioa egiteko erabagia hartu zen. Eraikina, 1960ko urriaren 30an inaugurau zen, Eleizako eta politika arloko, estaduko eta Bizkaiko agintari gorenak bertan zirala. Seminarioa jardunean egon zan urteetan, makinatxu bat ikasle eta abadegai pasau zan bertatik. Derioko seminarioa, kultur iraultza handien lekuko gardena izan da. 1982tik gora, arlo desbardinetako enpresak eta zerbitzuak batzen dira hemen. Argi dago, seminario zaharrak garai barrietara ondo egokitzen jakin dauala. Telleri kalea hartuta, Deriok eta Samudiok Asua ibaiaren uretan alkar bezarkatzen daben parajera helduko gara. Bidean, eraikin erraldoiek eta pabelloi modernoek adierazten deuskue, parke teknologikoaren eremuan sartu garala. Berez, Samudioko parke teknologikoa esan arren, Derioko lurrak behartzen ditu. Parkea, 1985an sortu zanetik, inguru hau itzelean aldatu da. Harrezkero leku berean, batera eta nahastean daukaguz, batetik puntarengo enpresak eta telekomunikazio arloko azpiegiturak, eta bestetik baserriak, soloak eta lantzarrak danak harmonian. Larrabeiti goiko, Larrabeiti eta Esane ondotik Kadaltzo errotearen parera helduko gara. Beste garai baten, artoa eta garia eioteko erabilten zan ura geldi dago, eta antepara betea ahateen bizileku da. Esaereak, Derio eta Samudio, Sondika eta Loiu, asko erein eta gitxiko ju esan arren, Txorierri ingurua izan da luzaroan be, Bilboko hortua eta aletegia.
Rosamari Zubiaurren amama eta ama urte askoan ibili ziran Bilbora bendejea saltzen, eta horretarako solo sailitzelak euki esan. Gaur ez dago orduko konturik. Orduan baserri guztietan egoten zan soloa. Bai, soloatan die, ganadue eta oin bedarra sobra deku, bai orduen falta izete zan. Orduen aprobetxetan zien piperrak, danak piperrak garbitu, eta tronkoa eta horriek danak etorte zien etxerantza botateko, ze aprobetxu itezan berdea dana. Bai gabilek hartuari, eta gabilepe hartua ebai, eta horriek danak emoten gortara. Are txartetik errepide nagusira urtengo dugu. Ezkerretara eginda, laster topoko dugu Foru Aldundiak 1980ko hamarkadaren amaieran Bizkaian martxan jarritako abeletxeetako bat. Garaiaretan, nekazaritza eta abeltzaintza arloan egitasmo barritzailea izan zen. Eta eragin zuzena izan eban inguruetan, behar egiteko eran aldaketak eta aurrerakuntzak ezarri ebazalako. Bideari jarraituz, barriro Teileri kaletik Ibaiondo futbol zelaiaren ondotik ibilbidearen abiapuntura helduko gara. Gure aitita amamek ezagutu eben derio, Zuribaltzean ikusten dugu, argazki zaharren antzera. Ordukoak ez dauka gaur egunekoagaz zerikusi handirik, baina gure ondorengoi itxiko deitzegun herriabe, guztiz desbardina izango da. Gure esku dago, etorkizuneko derio 1000 kolorez jantzita iztea. Gogoaren egoetan goaz.